Y para uno que tenga de vuelta norengokoan, bai, eusio del Japanese to Survive jokoarekin, joko berria hasiko gara. Jokoten helburua pizka bat Japoniarra ikastea, eta saio hauen edo jokonen helburua da pizka bat zuek be nirekin bat Japoniak pizkatxo bat ikastea. Kasu honetan joko hau hor jartzen du, hiragana ikasteko prestatuta dago, itzulera ingelesera dago, ez dago gazteleraz. Beraz, joko gara estilo lasaiago eta gauzak ondo buruan sartzen. Vale, lasaitasunez, you will learn how to read and write all of the Hiragan characters during the course of your adventure. Vale, gauza da RPG antzeko joko bat dela, baina hiragana ikasteko, vale? Hiragana da Japoniarran 3 silabario daude, vale? Hiragana, katakana eta gero daude kanjiak, bueno, 2 silabario eta kanjiak daude, vale? Orduan, hiragana da normalean Japoniarratik datosten nintzak erabiltzen den silabaiorako, vale? Adibidez Inu, adibidez Nihongo eta olakoak, vale? Katakan erabiltzen da atzerritik datosten nintzak erabiltzeko, adibidez ez dakit, beat hitz, adibidez Amerikarra dara, adibidez, horretarako, eta gero kanjiak dira nolabaiteko irudiak edo, irudi simbolioak edo, representatzen dituztela gauza ezberdinak. Ustut dagoela adibidez kanji bat dela lasaitasunerako, vale? Eta alako gauzak. Bueno, ze hotz. Baina oso ebenin ez dakit zer den, bueno, oso bolitadera ez egoela edo irudia edo dena delakoa. Claire, zer egiten duzu hemen kanpoan? Dagoen elur mala horrekin. Eric, haian jentintu eta menengota. Guazen, taberna da zijoala edo. I will join you, common. I will join you, join de sartu donde... Vale. Bai, Final Fantasy bezala zer pertsonaia dira sartzen direra bata estenen barruan. Ze lobeli, ze ondo, edo hemen primeran nago. Hobeto kanpoan elurrarekin baino ezta. Badakizu nolako nahi zen, ezin dut aguantau gauean elurrun mala horrekin. Ez duzu ezer aldatu urte hauetan. Neither have you, ezuk ere ez, Eric. Oso ondo dago jakitea batzutan. Ezuk zaudela hor niri bigilatzeko edo. Guazen zozer dutera, cheers. Cheers da, zera, txin, Japoniarek esango zuten kanpai. So, animetan eta banar, zura aski askontzen duzuela, kanpai! Hor dator norbait. Bai. Kaixo? Leon da. Barkatu. Bueno, kaixo, gara daiteke zuekin zoze hartzeko. Zuei gehitu nahiteke, ezagutzateke hitz egokiagoa. Leon... Ezi dituzten bota erritik? Bai, baina... malentendido. Mire, txikitxo bat izan zela. Elder izango da alkatea, suposatzen dute. Pentsatzen zuen lapurtu nora... Bale, Elder izango da Perishet Pumpkins izango dira tartak edo horrelakoak. Bueno, pentsatzen zuela zozer lapurtu zuela, baina bera zuela egin. Guratxetik dago orain. Guk... We have a good old loud.
Laute de oiu? Edo ondo itxonak edo, ez dago zeo zer. Osea, baina zuk aldatu zenuen pumpkin, osea, tarta hori, ez? Pumpkin dira kalabazak. Kalabazazko tartak eta eman zenizkion herri guztiari. Hori da. That's baking, not still, mal hori dela sukaldatzea, ez lapurtzea, esaten du. Ondo dago boltan egotea. Ai mutiltxo. Oso egun polita da. Zerua, ez dago, egoderik ez dago. Dena lurrez beteta, simply wonderful. Since I better not tarry. Bale, esaten du, bueno, daudela errante batzuk edo, beto ez egotea, nola joan behar gara. Nola joan behar naiz, bale, ordo beste norbaitator. Hau da magoa. Barkatu, mis... Dakazu momentu bat. Stranger. Ez dut inoiz ikusi lehen. Kaixo, jauna. Nola ondo alzaitut? Esan zeo zer, ulertzen didazu... Japonlasko hitz zeo zer. Nik bakarrik rekozitzen dudala... Bat uste dut. Ez, barkatu. Ez dut ulertu. Oso txarra da. Lehenengoa da lehenengo hiragana silaba o, ez baina el txarto o silaba zan. Ez badut txarto gogoratzen, hortik apuntetxo batzuk ditut. Baina, txoin aterako ditut, eman segundu bat, Ez baina el txarto o silaba zan hori. Ez dakit, nunbeten apuntatu bai, o silaba zan, bai. Eta gero, zeozer. Zurazki, jajaja, zurazki barreak izango dira. Zurazki, bai, barreak dira, jajaja. Jajaja, barra egiten du, tipoa. Zer dago botila hau, gizon hau? Oso izkuntz, arraroan hitz egiten du. Farewell handare, eta beste zer esaten du. Eta batean, fus! Magia? Ezen dut sentitu bere... Osea, sentitu dezaket bere evil, bere... Nola esaten da... Bere alde txarra edo, ez? Jarraitu behar diot. Zaska! Oso erreza da... Herri txikia konkistatzea hau bezala. Ez dago resistentziarik. Galditu, zergatik? Ezin duzu hau egin. Ez dut inor ikusi niri galditzen. Ezin didazu galditu. Zaitzen mazera... I will wipe that small look... O sea, vamos, que te voy a meter una paliza. Vaya. Norbait egotua. Oso valentea zara neskatxoa. Alanda ere... Ezin didazu jarri hartzen behar bat nire gainean. Ez baduzu lertzen japoniarra, ezin duzu gelditu nire magia. Japoniarra? Baina, zertaz dago, itxait, ez dut lehen itxai... Entzun! Ikusiko dugu zer egin dezakezun, Hiragana Warriors. Summonet Aliens. Vale, haiek erasotzen didate. Nien egiten digute, vale. Daukasun indartsuena. Erasotzen digu, punts, baina... Ez dio ninik egiten. Errenditzen zara. Ikusten duzu nola zure errazak ez duten ninik egiten Hirakoan
guerreroi. Bakarrik era bakarra irabazteko da hizkuntza jakitea. Baina inoiz ez duzu ikasi japoniarra. Goodbye. Eta segurazki hitza izango da sayonara. Esatzen dut. Zahka! Agur dut. Ez da bidean nire bidean, herri honetan. Bueno, joango dela horrengo herrira, esterri batera. Oso indartsua da, ezin dut sinestu. Reset to the future, I need to learn Japanese. Osea, ikasi behar dula japoniarra. Bueno. Astatzuk beranduago, vale? Ekele, gure eroizitatea egon dela hor deskantzatzen hainbat denboran. Deskantzatzen, bueno, eta laguntzen egiten berra egiten herria. Bueno, eta zera, maguri utxe egin ditu hiragana gerlariak hortik sakabanatuta. Eta Kleiak dator plan bat egin. Okei lagunok. Eta esaten du, gaur izango da egun hori non hasiko gara irabazten hiragana warrior hoiei. Denbora asko eman dut investigatzen japoniar hizkuntza horri buruz eta ikasi behar dugu haiei hiragana warrior hoiei irabazteko. Azten garenean hizkuntza ikasten, hasi izango gara gerrari horiek irabazten. Eta, bueno, idatzi diot eskutitz bat kapitalari, eskatzen laguntza gure nahiarekin, Eta The Great Library, hau da, bibliotekarioa edo bidaliko die bere persona jakintzuena. Bematen du arribatu dala. Kaixo. Zu izan barzara Misaki. Nuclear naiz. Great to meet you. Hashime maste. Japoniarrez. Ja, holan joaten zarie geratzen, pixka bat. Bueno, nice to meet you. Horre bat da zuek ezagutza. Zuri ezagutza, Claire. Egon naiz, informatu naute egorataz. Eskerrik asko laguntza bati. Joar, zarete, ongietorriak zarete. Zure aski entzun duzuen bezala, ni japoniarra naiz. Mago hori bezala. Ez pentsatu antzekoa garela. Gise bilbera txarra da. Vale? Magoa txarra da, eta bere izena Noburo da. Bere jendea saiatu dela hainbatetan irabazten denboran zehar, hainbat generazioetan. Bueno, eta ikusi duzunez da irabakarra irabazteko da jakitea hitz. Zera. Japoniarra ikasten. Bueno, gaur hasiko gara gure maestroarekin. Eskerrik asko, please, teach everything you know. Erakutsi dakizun guztia. Bueno, gladly da como bai, claro, gustora, Lehenik eta egin joango gara, sartuko gara non baitera. Vale, hasiko gara, eskerrik asko usteik, zera. Bolondresak esategatik. Ez kezkatu. Ez dute herria berrez arazoetan ikusi nahi. Ikasiko du japoniarra eta matxakatuko ditugu hiragana warrior horiei. Eskerrik asko erik. Banekien zurekin kontago nuela. Bueno, nirekin be kontatu aldezakezu. Badakizu. Japoniara ikasteko eta bidaiatzeko Japoniara in the future. Ondo, Leon. Osea, ideia ona, Leon. Japonia
oso toki amaizen, oso toki seretaratzen hitza orain. Divertigarria edo, esan dezakegu, dela. Oso toki politak eta jende oso ona. Love the ladies. Eta neska oso politak, ez? Giz Leon, keep focus, vale, konzentratu Leon. Barkatu, ok. Firstly, I am going to give you a rundown on what we are learning. First, pay attention, vale, lehenik esatuko dugula, pizkat zer ikasiko dugun. Vale, zuek nahi duzue benetan, osea, behar duzuela papel bat eta boli bat. Azteko notak hartzen, bale? Eta that's mean you, player! Rotura de la tercer muro! Gu be, osea, guke, lehen esan duan bezala joko da, guk ikasteko kasu honetan hiragana, ez? Orduan, bueno, ben pizkat zuei be lagustea. Itzaten egongo nahiz. Orain, introduzio bat zer eskuntza. Bueno, hemen lehen esatu izan da pizkatxo bat, ez? Hiru karakter ezberdinak dituela, bale? Bi dira silabarioak eta ez dira kanjiak bere, hiragana, katakana eta kanjiak. Hiragana dira basikoak, hitz basikoa ez, eta orokorrean japoniarretik dauzkaten datozten hitzentako. Katakana eta general, bueno, esatzen du pizkate ezberdinak direla, baina, bueno, katakana edela atzerritako hitzak representatzeko, eta kanjiak dira pizkat, hori esaten duen bezala, txinatarren irudien antzekoa, simboloak. Pizkat, komplikatago da, orokorrean kanjiak simboloak direlako, eta kanji horiek ez da ikasar dituzu bai edo bai, ez da hiragana esala, A da eta B da, porque kanji bat izan dezake behar bada bi, hiru edo lau esan nahi. Orduan kontuz izan behar gara. Bueno, esaten du hiragana 56 karakter daudela, vale? Silabarioetarako eta bar. Eta gehiago eskiola 25 hiragana karakter gehiago, small strokes, olako batzen edo. Bueno, eta esaten du pizkat izan daitekela komplikatua, baina, bueno, denborarekin eta bat, betikoa denborarekin eta erzaitasunarekin asko ikasi dezakegula. Bueno, gogoratu nota asko hartzea. Bueno, hasiko gara. Ikasiko ditu lehenengo 5 hiragana karakterrak direla silabak. Vale, bueno, esaten du pizkate ikasiko digula auskera, idazkera, eta, bueno, pizkat gero praktikan jarriko dugula. De vowels, vokalak A, I, U, E, O, eta ja, fijatzen hasi lehenengo gauza da guk esaten dugula A, I, O, U, eta ja esaten dute A, I, U, E, eta O, orden horretan. Ez dakit zergatik ez galdetu, baina japortzadak holan dira. Hor ikusten dugu A, I, E, O, eta U. Vale? Hau ba, A. Oso erraza da, ezta? A normal bat, A. Gure A bezala euskara, A. Hemen idazkera. Hirutan egiten da, bale? Goitik bera, ezkerretik eskumara, eta gero nolabaiteko zirkulu bat egiten. Bale? Hirutan bat, bi, eta hiru. Zok ez duzu ikusten bainago tonto bat bezala egiten eskuarekin eirean, bale? Izan daiteke praktikatzeko era bat. Gogoratu, ezkerretik eskumara bat, dela goiko lerro horizontal hori, gero lerro vertikala, goitik behera, eta gero zirkulu antzeko hori. Hemen ja, berriz lehipekatu aldezakegu, bueno, auskera ez du izango arazorik, A, simple bat darako, eta idazkera B, bueno, berriz aldeko dizuet, pada espada, baina nahiko simplea da. Ez dauka beste munduko arazorik.
Bueno, jarraituko dugu, bale? Porque, arazoak izatekotan, gelditu dezakezu bideoa eta bere ikusi. Beraz, lasaitu naiz. Eta, ja, barkatu. Bale, itenei jarriko dizuet ondo. Hori ikusten duzuen hori azten den, bi makil. Goitik bera, eta goitik bera pizkat. Goitik bera, eta goitik bera. Auskara, barkatu. Vale, I normala, gure bezalakoa. Ez dauka este munduko galerarik edo, esan dezakegu. Hau da, U antzeko bat edo I antzeko bat ez, ota Q intzan nahi ez dagoen U, hori ota Q. Ez pizkan ematen du U dierezia esango baluke bezala ematen badirudi. Eta idazkari guztien duzu oso simplea dira. Eskartetik eskumara eta klabe de fa antzeko bat. Klabe de fa edo C antzeko bat, ez? Gutxi gola bera, ez da oso komplikatua. B hauskeraz, simplea, bokalak simpleak. Idazkera behar bada pizkat komplikatua da, baina da, nolabaitan da, eskartetik eskumara, zazpi antzeko bat eta gero infinito simbolo antzekoa esan dezakegu. Ez, bada ez ikusiko dugu. Jarraituko dugu. Vale, ikusten zuen hauskera gure O bezalakoa da, eta berriz ere A bezala irutan da. Lehenik eta eskerretik eskumara, gero goitik behera eta jarretzen dugu trazo hori, triangelo antzeko bat eta semizirkulo antzeko bat marrazan, eta gero nolabaiteko koma hori hor sartuta. Bada ezpa berriz irrekotzeko dizuet. Vale? Eta ez U agertu da. B. Guztut ez digula falta, beraz jarrituko dugu. Vale, jazta, eta horrekin ikasiko ditugu lehenengo post bokalak. Eta hemen lehenengo lekzioa bukatutxat ematen dugu. Eta ja joan algara praktikatzera. Gordekin dut bada espada. Vale? Bueno, hasi urtatu, euskara bikainekoa dala, eta bar. Esaten dut, lasa, ja. What do you want? Aina joan ditutu azue zer nahi zuen jakin. Bala, esaten du horrendik ezin dugula, argita garbi ezin ditugu horrendik itxak egin, bokalak bakarrik hasi ditugulako direla basikoak gero bokal horiei gintzizezki letrak, ez, kontsonantak egiteko silabak, bale, egiteko ja, je, ji, jo, ju, gag egigo gur, arrerru, eta bal. Vale, eta idazteko arazoa dituzue, pazientziarekin, denborarekin praktikatu. Ez dut erazko gondatzen dituztela kasu honetan erabiltzea lerrodun kuaderno horiek, hola laguntzen dituela pizkat kaligrafiarekin. Osea, hau da, idazkera praktikatzea eta euskera, bueno, momentuz nik uste dut ez ditugula izango euskerarekin arazoak. Venga, joango da ja kanpora. Question 1, what is this? Ah, vale. Hori da O. Ez da, hori da O. Ah, ez. Hori ez da O. Vale. Hori da E. Vale. Eta hori da U. Vale, vamos a hacer O da hau. Irentzako da hau. Vale, oso horreza dela, baina como ikusi zunez nik dakidan ez ja. Kutsara egon daiteke baita ere zuzenean egiteko, Vale, ikusiko dugu, bueno, orain kanpora joango gara eta praktikan jarriko dugu burrukan. Kanpora goaz, bueno, mugitzeko tekla, gure zere edo geziak. Eta menu eta niolak eta bar.
pizkat tutoriala hau pizkat luzatu zengo da, baina, bueno. Venga, kanpora goaz. Vale, guztiok guardian egotea, ikusten dituela leganago arrarrak. Vale, agertu da I bat, O bat eta A bat, vale? Vale, venga. Ez jo zer egin horrekin. Horrekin bez. Vale. Bikatorez ditu, hombre! Hala! Lasai egon. Kontrolatzen jendia bi eraman dituela eta bi gire ganaitz deslatu dira. Vale, eta orain erasoko diogu hitxak esan Zarater A esan iz, vale? Eskat vale, inbatetan eta, bueno, txandakako hau da pizkal Final Fantasy sistema bezala txandaka. Vale, bueno, deko la magia eta bueno, hau, ez egu azten interesatzen. Answer. Eta hitza da A. Answer A. Primera, egin dugu eta mazait min. Answer A. Answer A. Zaska! Eta listo, irabazita. Ikusten duzunez Final Fantasy oso antzekoa da. Eta lortu ditugu eta mazortzi jan suposatzen dut direla. We did, good job. Vale, zaitu nire eta bar. Eta jongo ere esploratzera eta bar. Bueno, menik utxiko dugu pizkat cool facts, asko, takata. Bueno, menik utxiko dugu, vale. Momentuz, ja pizkat luzetxoa dalako. Gaurko saioa. Espero zuen guztuko izatea, guztuko zuen. Espero dut lehenengo lekzio hau asko praktikatzen duzuela eta itzutzen nahi zenerako urrengo saiorako ondo ikasita izatea. Horan lagundu ari izan dira zuen. Beraz, zein du eta horrengo eta lagunok, agur!